Talentua konektatzen, Getxoko udalak sustatutako belaunaldien arteko elkarrizketak, ekintzailetza, ikaskuntza, esperientzia. Kaixo, ongi etorriak gure belaunaldien arteko podcast honetara, Getxoko udalak antolatua, badakizue hainbat alor lantzen ditugula, eta oraingoan ikusten zutezkoi buruz hitz egingo dugu, bi elkarrizketatu ditugu, alde batetik Asier Ormaza, aktorea, eta Getxoko aurpegi ezaguna, kaixo? Kaixo, zoro zalte. Bai, oso ondo, eta Itxaso Frau, Katz Estudiokoa, ekoiztetxe bat, ez da, Algortako, eta, bueno, Getxoko ekoiztetxea, bai? Bai, hori da, kaixo. Bioekin hitz egingo dugu, soldazaldi honetan ikusten zutezkoei buruz, eta, bueno, esan beharra dago, Asier, zure kasuan, ezaguna zaitugu bai zineman, ikusi zaitugu telesailetan, antzerkian, laburmetraietan eta hainbat ikusten zutezko alorretan. Eta gaur egun zertan zabiltza, kontatuko diguzu? Bueno, kaixo berriz ere, eta azken bolada honetan baita atzekaldean nabil, pixkat ekoizten edo hortan, bide horretan behintzat edo showrunner deitzen den lan hori betetzen. Eta proiektuak bultzatzen, Kalikon Media sortu berri den ekoiztetxe bada, Bilbon, eta Euskal Herriak orain badakizu eta euskan ekonomikoki egoera horiekin eta fiskalki ere hainbat laguntza daude, bai honea etortzen direnentzat eta hemen ekoizten direnen proiektuentzat, orduan horren arira, Kalikon Media sortu da, eta ni hor nabil, proiektuak aurkezten eta proiektu horiek nolabait ere bultzatzen eta bereziki jendea kontaktuan jartzen. Interesante izan dateken jendea kontaktuan jartzen. Oso ondo, eta horretan zertan zabiltza azken boladan edo zertan ibili zara? Adibidez Kalikon Mediak badauzka proiektu batzu abian, eta zinemari dagokionez, hori da nire alorra, ze hor ere entretenimendu ere badaukate, baina nire alorra fikzioa eta zinea da, datorren urterako rodaje bat, pelikula bat, nik aurkeztutako proiektu bat egingo da. Telesail batekin ari gara hor, ea lortzen dugun, eta, hor, badakizu, betiko bilerak A3 Mediakin, aste honetan, Netflix uste dut hemendik bi astetara, badakizu, orain, prozesu nekagarri horren atzetik. Baina hori da, ez da guk pantailatan ilusioz ikusten dugun horren sukaldaritza, ez da atzeko parte hori da, oso ondo esan. Oso ondo, eta, atzeko parte horretan egoteari buruz asko daki baita ere Itxaso Frau, ez da, gaztea eta aldi berean esperientzia duela 5 urte esan bezala hasi zineten Katz Estudiorekin, eta errez geroztik ere, hainbat proiektutan zaudete, azken bolada honetan, ze daukazu kontatzeko? Gu azkenekoan, Katz Estudioan hainbat gauza egin ditugu, egin genituen hasierako urteetan bereziki, baina azkeneko urteetan fikzioan zentratu gara, eta bereziki laburretan, azkenean ekoiztetxe txiki bat izan da, oraindik ibilbide bat sortu behar dugu, etorkizun batean luze metraiak, edo adibidez, hasi rekomendatzen dituen telesaioiek ekoiztualizateko, bai esperientzia, eta bai enpresen aurrean enpresa handien aurrean gure ibilbidea erakusteko, eta orduan labur metrai asko egin ditugu, desente egin ditugu azkenekoan, 2022 eta 2023 artean 3 atera ditugu oraintxe bertan, eta momentu honetan daukagu beste bat grabatzeko abuztuan, Italiara goaz, oso proiektu polita gainera, Peskarako hirira joango gara proiektua grabatzera, koprodukzio bat da Garisa Filmsekin, eta gero ere abuztuan proiektu bat daukagu, BBC-ko programa bat dator ona grabatzera, dokumental bat antzekoa da, bi aurkezlekin eta orduan lehenengo Malaga eta Hegoaldeko zonaldera eta gero Bilbo eta Donostia aldera igotzen dira, eta haiekin fixer lanak egiten ditugu. Eta egia da beste hainbat gauza dauzkagula, baina 24 begira. Oso ondo, eta horretan BBC-rekin fixer lanak hori azaldu behar duzu ez, hemen dago business runner fixer horrek gauza guzti horiek azalduko dizkiguzue, mesedez?
Bai, gu fixer lanak egia esan desente egiten ditugu eta asko gustatzen zaizkigu, azkenean atzerriko edo kanpotik etortzen diren proiektuak kudeatzea da, haiek gurekin kontaktuan jartzen dira, eta haiek daukaten beharra da azkenean joaten diren zonaldea ezagutzen duen pertsona bat bertan izatea. Da, gu pertsona hori gara. Da orduan egiten duguna da, ekoizpen lanak egiten ditugu haientzat, egiten ditugu lokalizazioak bilatu, permisoak edo eskatu, haien grabaketa pixka bat antolatu. Eta orduan haiek etortzen direnean, gauzak prest dauzkate, eta ere, azkenean itzulpen lanak ere, batzuetan tokatzen zaizkigu, horrelakoak. Oso ondo, aipatu dituzu baita ere ikusten ez diren gauza guzti horiek, ez da? Ikusten dutezkoan gauza asko dago ikusi eta entzuten ez dena. Askotan gertatzen da ikusten dutezkoan gurasoek ere ez dakitela zertara dedikatzen zareten, ez da? Zer da adibidez aktore lan batean, zer da zuk uste duzu ezagutzen ez den parte hori, zein da parte hori? Asko dira. Nik, nabarmenduko nuke bereziki aktore batek, edo, honetara dedikatzen denia edo zeinek, edo, baina aktorek bai, deitzen ez duten, telefonoz deitzen ez duten garai horiek. Hori da, ezagutzen ez dena nik uste dut hori dela. Nolabait, aktoren lana emaitza ikusten dugu, baina horratzean dagoen prozesua ere, gogorra izaten da. Eta bereziki hor telefonoa jotzen ez duenean, edo soinurik ematen ez duenean, eta proiekturik ez dagoenean. Hori da, ezagutzen ez dena eta ezagutu beharrekoa. Jende oso nahi dut, oso gaizki pasatzen duen jende ere badago. Eta bereziki orain badirudi hainbeste plataformekin eta lan gehiago dagoela, baina ez dago lan gehiago, jende gehiago ere badago. Eta bereziki adin batetik aurrera lana behera dijoa hori horrela da. Eta hori da, nik hori nabarmenduko nuke, beste teknikoki horratzean zer dagoena nabarmendu baino, nik gehiago nabarmenduko nuke hori. Hori ere gertatzen delako eta horretarako ere osasun mentala ere zaindu behar dela, ez da? Bai, argi dago. Argi eta garbi, horrela da. Bai nahiko nuke jakin ere atzera, pixkat, bizta atzera bueltatuz, ez da? Nola izan ziren zeuen lehenengo pausoak? Gogoratzen dugu, adibidez, Getxo Antzokia zena egon zinela Ernesto izatearen garrantzia antzesten, baina hori da guk pentsat gogoratzen duguna, baina hori baino lehen eta hori baino geroago, zeintzuk izan ziren zure lehenengo pausoak, Asier? Profesionalki egia esan 3-4 urte lehenago, karrera egiten ari nintzen Leioan eta aldi berean Getxoko Antzerki eskolako tailerretan. Eta hor lehenengo proiektu izan zen Laspa de Pendragon. Garai hartan Getxok Bilboko udalak eta diputazioak urtero proiektu bat bultzatzen zuten, eta gero, kanpaina eskolarrak eta egiten ziren. Eta horretan sartu nintzen, eta hor ezagutu nituen, hor garai hartan punta-puntako aktoreak zirenak, Itziar Lazkano, Aitor Mazo, Ramon Ibarra, etc. Eta orduan, hor hasi nintzen, 20 urtekin. Egia esan, gero karrera bukatu nuen, esan duzun bezala Ernesto izatearen garrantzia, eta hortik aurrera, konturatu orduko, esan nuen, letxe, onaino iritsi gara. Horrela izan da, labur bilduz, horrela izan da. Oso ondo azalduta. Eta zure kasuan Itxaso, lehenengo esperientziak ikusten zutezkoan? Lehenengoak, ni ikusentzunezkoetan amaitu nuen, ez dakite, asko pentsatu gabe egia esan. Batxilergoa amaituta ez neukan oso argi zer egin nahi nuen, eta niri mundu hau gustatzen zitzaidan, baina azkenean ikusentzunezkoak ikastea erabaki nuen, asko zertan datzan jakin gabe. Eta orduan, lehenengo pausuak nik gogoratzen dut, karrera amaituta gero, adibidez, nik ez neukon bat ere argi zertan lan egin nahi nuen, edo zer zen nire guztoko. Nik badenekien, adibidez, kameren aurrean ez nuela egon nahi. Baina ere banekien kameren atzeko lan teknikoak ez nituela egin nahi. Orduan, niri nahiko kostatu zitzaidan nire lekua topatzia. Eta urtebete egon nintzen, pentsatzen zer egin, karrera ikasi eta gero zer egin, eta azkenean Madrilera joan nintzen, ekoizpena ikastera, eta lehenengo lanak
oso gogorrak iruditu zitzaizkian, oso gogorrak, esperientzia nahiko latzak, eta ez nuke izango, orain atzera begira eta bai igual politago ikusten ditudala, baina momentu lehenengo urtea bereziki oso gogorra izan zen, eta horregatik getxora bueltatu nintzen, azkenean Madrilen bizitza niretzat oso gogorra izan zen, eta egia esan, dana nik uste gora juten hasi zala katze sortu zenean. Eta horregatik mantendu naizela hemen ekoizpenean. Bestela ez nuke jakingo igual zertan egongo nintzen. Bai, eta zuen kasuan adibidez, bion kasuan, babesa izan zenuten, zuen ingurukoen babesa sentitu zenuten hasiera horietan edo? Bai, nik nuen horrela familian da inolako arazorik izan, egia esan neure bidea egiteko askatasun osa izan nuen, eta horrela izan da, nik ez dute arazorik izan, alde hortatik. Eta zure kasuan ere, kanpoan egon zinen? Bai, nire kasuan babesa bai noski, baina egia da asko eta askotan azaldu behar izan nuela zer egin nahi nuen. Azkenean, klaro, ikusentzunezko nire familia osoa, aita, ama eta aizpa, arlo sanitarioan lan egiten dute. Orduan, klaro, nik ja batzilergoan esan nuenean nik letrak ikasi nahi nituela, klaro, arrarua. Eta gero ja ikusentzunezkoena eta ikusentzunezkoen barruan ekoizpena, gurasoei saia egiten zitzaien ulertzea. Baina, nik hori aukeratu nuenean, arazoik gabe gainera, haien babesa biharri izan nuen, babes ekonomikoa ere, kanpora joatea, ikasterata, eta arazorik gabe, da asko eskertzen die, da azkenean haiei esker nagolako hemen. Oso ondo, eta ikusten badugu gaur eguneko ikusten zutezkoaren testu ingurua, ez da nola dagoen, eta duela urte batzuk asko aldatu da, ez da? Telebista, plataformak, serien papela gaur egun, ez da? Guztiz ezberdina da, edo nola konsumitzen dugun zinea, eta bar. Nola ikusten duzue gaur eguneko ikusten zutezkoaren egoera, zer da nabarmentzekoa? Bueno, nabarmentzekoa esan duzun bezala, asko zabaldu dela eskaintza. Telebista pribatuak, generalistak, plataformak. Oain plataformak esan beharra dau, eta ni horren atzetik nabil, eta hainbat bilera, ez hemen bakarrik bezak, eta Txilen ere badauzketzean proiektu batean nabil aktore bezala, baina baita ere, produktore ejecutibo bezala. Eta plataformak orain, atzera pauso bat eman dute. Eta, ez dakit krisi, edo bentsat, burbuila hori ja estanda egin duen, baina gauzak aldatu egin dira. Oin dela 5 urte, plataformak dirua barra ematen zuten, proiektuak milaka, eta oain ja konturatu dira ez dela inbesterako, eta atzera pauso bat eman dute guztiek. Eta, orain ja tentuz ibili behar da horrekin. Eta horretan aldatu da, kontua da, eta telesail, estatu mailan begira zenbat telesail espainiarrak egiten diren. Lehen egiten ziren, bat edo 2 urtean, eta nahikoa. Baino, esan beharra dago, jende gehiago ere badagoela, aktore pila badagoela. Gero ez dakik gertatuko da horiekin, denontzat ez da egongo. Hori gazte jendeak jakin beharko luke, aktore gazteek jakin beharko lukete. Ez dagoela inbesterako lanik orain bai. Telesail bat harrapatzen baduzu, estatu mailan, oso ondo, urte betez, edo 2 urtez, baina gero, zer. Orduan gauzak aldatu, bai, baina kontuz, orain ere, esan bezala, bai plataformak, prudenteago ibiltzen dira proiektuak aukeratzeko orduan, eta ez dagoelako, eta ez da egongo lehen bezalako eskaintza. Egongo da, eta badago, baina kontuz. Baina horre aldaketa bat dagoela. Eta zure kasuan zelan ikusten duzu? Claro, guk gure kasuan gertatzen zaiguna da guk ekoizle bezala ez ditugula aurreko garaiak ezagutzen. Guk ekoizten hasi garen momentuan, jadanik igual justo oin dela 5 urte ez dakite, claro, ni ez nintzen, ez nuen ezagutzen hainbeste plataformen mundua, eta orain, claro, gure egunerokotasunean superpresente dau. Eta egia da guk momentu honetan ekoiztetxe txiki bat izan da, Euskal Herrian ekoizten dugula bereziki, orduan guk bai nabaritzen dugula adibidez proiektu handiak sartzen direnean hemen, seriak, abiatzen dituzu seriak adibidez, igual daudela 4 hilabete edo
nik asko goratzen dut, intimidad egon zala, 6 hilabete grabatzen. Guk ekoiztetxe txiki bat izan da, horrelako telesail batek pilo bat baliabide hartzen ditu. Euskal Herrikoak bai materiala, bai teknikoak, eta hemen garenak gaude. Orduan, guk adibidez proiektu txikiagoak dauzkaula, horren kontra ezin dugu lehiatu. Ze guk proiektuak genuzkan aldi berean hemen grabatzeko, eta ez genuen jendia aurkitzen, ez genuen materiala aurkitzen, orduan hor bai daukau, adibidez ekoiztetxe txikak hor daukau gure bataia internoa, gure proiektuak aurrera ateratzeko, beste proiektu handiagoak garatzen diren bitartean. Baina, bueno, nik azkenian uste dut, hau delako sistema bat, eta horrelako oreka bat aurkitu behar dugula, eta bueno, guk ere, adibidez gure etorkizunean, horrelako proiektu handitan ere parte hartzea gustatuko litzai, guk txikitsuak ere aldera utzi gabe. Orduan, bueno, ez dakit, nik ondo ikusten dut momentua, nik uste dut proiektu desente ateratzen ari direla, eta bueno, ez ateratzen hitza, instituziones, erakundeen babesa hor ere dagoela, eta adibidez orain ere Bizkaiko Foru Aldundiak beste laguntza batzuk aterako ditu, pixkanaka horre dirutxo gehiago publiko sartzen ari dela, da hori bintzat eskertzekoa da. Ze beti egon da horretan nahiko Euskadi mailan bai beti izan da sentsazioa, ikusten zutezkoak badaukala indarra, eta edo adibidez bikoizketan eta horrelakoetan, badirela, erreferenteak, eta ikusten da, gaur egun ere mugitzen dela, errodajeak eta bar, eta bai nahi nuen galdetu. Zer da ikusten zutezkoaren munduan gehien disfrutatzen duzuena? Ostras, disfrutatu, edo ez sufritu. Nik bereziki uste dut, lan hau daukona da asko da, mucho por amor al arte, egia da. Eta azkenian guk proiektu batean sartzen garenean da, proiektu hori benetan asko gustatzen zaigulako, zuzendariarekin kriston harremana daukagulako, eta proiektu zuk paperean irakurri dozun hori, horrentzat dirua lortzen dozunean, eta hori pantailan ikusten dozunean, eta zuk dakizunean horri parte batean zuri esker egindala, horrek sortzen duen sentsazioa, nik ez dakit nola saldu beste pertsona bati. Eta adibidez nire familian hori azaltzen, askotan galdetzen diate, baino, hau honek diru ematen dizu? Adibidez, proiektu batzuk ez dute dirurik ematen. Honek diru ematen dizu, eta orduan jendeak ez du lertzen zergaitik egiten dugun. Eta ez da erresa azaltzen. Baina, baita ere aurrera egiten duzu beste proiektu batzuei esker, noski, hombre, azkenean. Bai, oso ondo esan du ez, gaina aurrelako jendea behar da lanbide honetan, jendea behar da, nahiz eta dirurik irabazi ez, baina ez dakizu zergatik, baina aurrera egiten duzu ez. Nire kasuan gehien, nik esango nizuke, nik gaina sorte izan dut, Kuban egon naiz, rodajean, Txilen, aurrek urtean, aurten ere uste bultatu behar naizel, bidaiatzea segulakoa da, eta jende jatorra ezagutzea bereziki, nire jendea gustatzen zait, eta jende jatorrarekin lan egitea. Orduan nik hori nabarmenduko nuke, eta urteak aurrera egin ala gehien baloratzen duzun hori da, jende jatorra topatzea eta jende jatorrarekin lan egitea. Edozein proiektutan, antzerkian noen ere banabil, eta zeinekin, oso ondo, zertzota eta rabanekin, primeran. Hori da, ze gero hori gainera isladatu egiten da, bai pantailan edo antzokiko taulan, orduan nik hori da gehien gozatzen dudana bintzen. Bai, adibidez errodajeak aipatzen ditugula, errodaje batek lan asko ematen du, energia asko eman, eta energia asko kendu. Baina badaukate horrelako engantxe bat, ez dakiz zer den adrenalina, edo ez dakiz zer daukan horrek, baina erokotasun horrek ematen du, intensitate horrek ematen du, nola baiteko plazerra, edo gustagarria dela, ez da? Bai, gizu, urmuinak nola funtzionatzen duen, saria lortu behar duzun horretan, ez? Eta, nik uste dute, bideo honek badaukala hori, saria lortzeko bultzada hori, ez da?
Eta, eta gero bereziki berak esan duen moduan, hemen bokazio kontua da. Hemen bokaziorik ez baldin badukazu, bertan mantentzea zaila da, eta gogorra. Orduan, burua nahiko hotz izan behar da, eta pazientzia, eta, gauzak lasaitasunez hartu. Hori da. Eta zure kasuan errodajeek zer ematen dizute? Jo, behitu, niri errodajen gauza, niri bulegoko lan asko gustatzen zait, eta errodajeetan egotea ondo, baino puntu bateraino, niretzat errodajea kriston energia kentzeute, eta luzeak direnean gainera, niretzat oso nahiko gorrak dira, da gainera, ama izan naizenetik, errodajen martxa jarraitzea kostatzen zaite. Nik uste dut, errodajenetan sortzen den giroa, eta aipatu duzun adrenalina hori, funtseskoa dela, eta gainera errodajeak gelditzen direnean batzuetan zuk daukasun energia topera dago eta hori jaistera gero errealitatera kostatzen da, baina nik errodajen adibidez orduekin orain momentu honetan ez naiz oso ondo moldatzen. Claro, bai, ordu kopurua, ez da hori gutxik dakite zenbat ordu sartzen diren hor gau eta egunez, eta ez da, goizeko 3 hasi batzuetan, ez da, gaueko rodajeekin, eta Bueno, egia esan hori duela urte batzutetik honea konpondu eginda, nolabait ja ordutegi finko batzuk mantentzen dira, eta hori ja nolabait ere ordenatu eginda pixka bat, hori esan beharra dago. Bale, orduan behintzate lan eskubideak iritsi dira nolabait, ez da? Bale, detaile garrantzitsu bat. Oso ondo, mila esker eman nahi dizkizuegu, bioi, hemen egon izanagatik, ez da? Gaur dakizunez, ikusten zutezkoei buruz egon gara hitz egiten, bai Itxaso Fraurekin, Katz Estudiokoa, eta bai Asier Ormazarekin, aktorea, eta gaur egun ere Kalikon median parte, eta mila esker denoi, eta hurrengo gora arte. Eskerrik asko. Zorte hon. Talentua konektatzen entzun duzu. Getxoko udalak sustatutako belaunaldien arteko elkarrizketak. Ekintzailetza, ikaskuntza, esperientzia.